Gaur labek 4 orduko lanuzte bat deitu du Nafarroako gobernuan eta hainbat udal eta toki entitatetan. Gutxi gora bera kalkulatzen ditugu 50 entitatean dituko dugula lanuzte hau. Nafar gobernuak langile publikoen estatutu berri bat aurrera eraman duelakoz, pasa den aste artean bozkatu zen mailan Nafar gobernuak sortu duen gehiengo fantasma batekin, eta lau sindikatutik oso argi daukagu estatutu honek ekartzen dituela, murrizketak ekartzen dituela langile publikoei. Horren batetik daukagu estatutu txar bat murrizketak dituenak, eta beste alde batetik ditugu, Nafar gobernuak zituen konpromesu batzuk egin behar zituenak. Beste adibide bat izan daiteke administrazioko kategoria eta mailak berregin behar dile, baina hau Europaren agindu bada eta Nafar gobernuak egin behar du bai ala bai. Orduan, egoera horrean eskatu nahi diogu Nafar gobernuari eta Nafar parlamentuan dauden alderdi guztiei testu honi ezezkoa ez ematea eta karrera profesionalaren lege propio bat ateratzea. Eta guretzako larriena dena, gauza larrienetarikoa dela langileen gehiengoa expulsatu duela negoziaketa horretik eta nahi dugula testu bat sindikatu guztiekin negoziatuta. Gaur, maiatzako 28, langile publikoaren protesta egin nahi izan dugu hemen Nafarroako jauregi parean, 11:00 3:00 konbokatu dugun lanuzte honi protesta zehatz batean forma emateko. Salaketak oso zehatzak dira, iruditzen zaigu beharrezkoa dela Nafarroko gobernuaren aldetik beste testu proposamen bat egitea, estatuto berri bat aurkeztea, Nafarroako langileri publikoak behar duen eta merezi dituen edukiak jasoko dituena. Orain ikusten duguna da, mahai orokorrean gutxiengo sindikalean onartu den testuak ez dituela langileak behar dituzten eta historikoki aldarrikatu dituzten edukiak jasotzen. Komisiones UGTek eta Faunak oniritzia eman diote testu bati, baina testu horrek ez ditu jasotzen, ez KPI-aren araberako egoera salarialak, ez behin-behinekotasuna modu oso radikalean jaisteko neurriak. Ez dago telelana arautzeko inongo neurririk. Ez dago euskeraren normalizaziorako inongo neurririk ere ez. Orduan, badaude gabezi batzuk, zerrenda luzea daukagu, beharrezkoa iruditzen zaiguna, estatutuak jaso behar duena, eta ez da inolako aurreikuspenik egiten. Iruditzen zaigu, langile publikoaren eskubideen eta edukien defentsan, haien lan baldintzen defentsan, ari garenean, berez, gizarte eredu baten aldeko defentsan ari garela. Zergatik esaten dugu hau, langileri publikoak baldintza onak baldin baditu, zerbitzu publikoak hobedoaz, zerbitzu publikoak kalitatezkoak dira, eta orduan horrek egiten du gizartea hobetzea eta inor atzean ez uztea.